Itxasora goaz aurten. Itxasoa, eta, bueno, folletotan azaltzen zan bezala, eta beste testutan azaldu dugun bezala, hortxe daukagulago. 25 kilometrota, eta naizta hortxe bertan egon askotan oso urruti gelditzen zaigu, ez? Eta modu askotara hurbildu gaitezke. Bain dela aste pare bat hasi ginen Kepa Zeron hitzaldi berezi batekin, pintxo afari bat egin genuen gure Kaiola elkartean, oso formato politean, eta egia esan errepikatzeko modukoa, orduan segurazki dio. Un pequeño homenaje a ese trabajo que tenéis expuesto y que si luego queréis lo podéis. El recuerdo de ti, ama, sigue.